Nik esango nuke, ez dakit ba. Ezpereta jauregiaren ateak zabaldu dira, eragile askok eta pertsona askok horre interesera gutxintelako. Ez dago esaterik honen ideia izan da, honek lagundu du, pertsona asko egon dira horren atzean, eta zorionez, niri pertsonalki ere sekulako postasuna ematen dit ikustea, UEUk baduela egoitza Iruñan, egoitza nik esango nuke atsegina, funtzionala, Iruñaren erdi-erdian, eta espero dut urte askotarako, zuen mediozen bitarte, hemen izango gaituzuela, eta zaituztegu. Nik uste dut ekarpen egiten duela, baina gehiago, agian etorkizunari begira jarri beharko genukela dena, ezta. Gaur egun, Nafarroko gizartean edo Euskadiko gizartean konstatazioa da, 25-24 urte bitarteko bereziki emakumezkoak, pertsona orok Europan dugun gradazio tasarik altuenetarikoa ditugu. Hau da, bigarren hezkuntzan, zinegozei deitzen den hortatik, hau da, graduak edo posgraduak dituzten pertsonen ehunekoak izugarri altuen da. Hori fenomeno oso berria da, guretzat komunidade bezala, baina egia esan da askotan ez gara konturatzen horrekin batera graduazioa o maila altuagoak edukitzeak ez duela esan nahi inundik ere kultura gehiago dugula. Eta nik uste dut hor, Udako Euskal Unibertsitateak baduela zer egiterik zorionez, Udako Euskal Unibertsitateak hor lotu nahi duelako beti, ikuspuntu akademikoak, ikuspuntu esango nuke, disiplina bakoitzetik egindako sendoenetarikoak eta sakonenak, baita ere, unibertsitatetik kanpo eta akademiatik kanpo dauden sektore horiekin. Lankidetza hori nik uste dut ezinbestekoa dela, oso gizarte titulatu batetik, gizarte kultu batera jateko. Nik uste hori izan behar dela guztion helburu bat beste. Inporta zait ere, beste alde batetik bi gauza azpimarratzea. Udako Euskal Unibertsitateak beti, eta hori nik uste dela bere bertute historiko egitariko bat, txokokerietatik alde egin du. Eta nik uste dut euskal kulturak duen gaitza ondienetarikoa eta endemikoenetarikoa, eta azken urte hauetan bereziki gainera larria, txokokeriarena da.